zeru urdinean koloretako globo aerostatiko bat ikustea? Polita da oso. Eta are politagoa, globoan bertan bidaiatzea. Marimototzen zuaitzeko txabolatik, baina dezente txikiagoa ikusten da dena, ez pentsa. Eta ikarapur bat ematen du Oskar Bizabalean saskian sartuta airean ibiltzeak. Baina pirata abenturazaleak garenez, egun batean Jose Antoniorekin egin genuen hitzordua. Haren globoan itzuli bat egiteko. Goiz pasa ederra egin genuen agurainen pailazok eta marimototxek. Gurekin batera ibili zen Txomin ere, parkeko mutiko alaia. Agurain, Araban dago. Arabako lautadak aproposak dira globoa aireratzeko, bidaiatzeko zein lurreratzeko. Goizean goiz elkartu ginen Jose Antoniorekin eta haren seme unairekin. Land Roverrean etorri ziren, eta hari lotutako atoiaren gainean zekarten globoa. Hurbilduta, saski erraldoi bat eta pilatutako oial mordoa biltzen zuen zaku bat ikusi genituen. Harrigarria da, otarrau, zein txiki ikusten den globoa airean doanean. Titanetxoa dirudi! Globoak ikusgarriak direnez, iragarkietarako ere erabiltzen dira. Behin tramankuloak atoiti jaitzi eta lurrean jarrita, helio gazez puztutako puisikatxo bat jaurti genuen airera. Ferietan saltzen dituztenak bezalakoa zen. Eta haizearen norabidea zaintzen jakiteko jaurti genuen. Haizean ora guara globoan sartuta. Gero, oiela zabaltzari ekin genio. Porrotxek gainean etzan eta kuluskatxo egin nahi zuen. Oialan diura, lozakua zelakoan. Txiki makalontzi, lotarako garaia amaitu da. Oiala askatuz, txurro luze egin genuen, eta alboetatik zabaldu genuen gero. Jose Antonio, indar handiko haizegailu bat jarri zuen martxan, eta oial pila hura globo itxura hartuz joan zen, justuz zijoan einean. Ostadarraren barrualdea dirudi. Edo espaziontzia, salto, jufi! Globoa airez betetakoan, barruko airea propano gasarekin sugarrak eginez berotu zuen Jose Antonio. Pixkanaka gorantz egin zuen globoak, aire beroa, hotza baino arinagoa delako. Ikusten, hortaz, airea baino arinagoa den aireontzia da globoa. Esan zigun. Bidaiariak ontzira! Igotzen hasitakoan, beldurrak uxatu eta berehala sumatu genuen airearekin batera gindua zela. Airea ginela! Zepolita globoaren itzala! Tramankulu hegalarien artean oso garrantzitsua izan zen globoaren asmakuntza. Ordurarte ezinezkoa baizen lurrazaletik gora igo eta airean bidaiatzea. Lehenago, apaiz brasildar bat antzeko esperimentoetan ibili omen bazen ere, globo aerostatikoa Frantziako Montgolfier anaiek asmatu zuten. Gau batez, anaia zaharrena, suari begira zegoela, gorantzio hankeari so geratu zen. Orduan, zetazko oial zati bat hartu, eta behaldia irekia zuen poltsatxo baten forma eman zion. Poltsa, suaren gainean ipini, eta aire beroz betetakoan askatu egin zuen. Eta sabairaino igo zen. Ordudanik, geroz eta globo handiagoekin saiatu ziren kalean sua piztuta. Behin, globoari saski balotu, eta ardi bat, ate bat, eta oilar bat sartu zituzten barruan. Haiek izan ziren globoan ibili ziren lehen bidaiariak.
Ze beldurra! Eman eskuak! Bani oso pauzin nago, egan egiten ari naiz. Begira! Lurra hartzera goaz! Lur hartzean animaliak osorik zeudela ikusi ostean, hasi zen gizakiak globoz bidaiatzen. Txapeluna! Non aireratu garen badakigu, baina non lura hartuko dugun jakin aldezakegu. Zehatz mehatz ez. Nonbait lurreratzeko asmoa izan dezakegu, baina martxan goazela ikusi behar da hori. Globoak ez du volanterik, ez azeleragailu, ez frenorik ere. Katxiporeta! Horrelak eskarekoa ziurtatua dugu. Ez haizea da motorra, eta jardueraren arabera haize korronte ezberdinak daude. Horrela, norabide eta indar ezberdineko bideak topa ditzakegu. Nola iris gaitezke korronte horietara? Globo barruko airea gehiago ala gutxiago berotuz, gora ala bera egingo dugu. Eta propanoa bukatzen bazaigu? Lasai marimotots, ni botako ditu puzkerrak, eta zu emango diegu. Porrot, puskarrontzi! Eskerrik asko, porrotx. Baina ez dugu horren beharrik izango. Lehenago lur hartuko dugu eta. Jose Antonio globo gidaria da lanbidez. Ofizio bitxia du, ezoikoa eta arreta handi eskatzen duena, airean doala topa ditzakeen oztopoak gainditzeko. Haize ufada bortitzak, inguratzen diren hegazti kuriosoak, argindar zutoinek eusten dieten kableia ikusezinak. Azken horiek oso arriskutsuak dira. Kableak joz gero globoa bertan trabatuta gera daitekelako. Eta gainera, kable horiek argindarra dutelako. Ara, kabletatik gertu pasagara. Agurain, gainetik igarotakoan, kalean lanean ari ziren langileak, ikastolako aurrak eta ikusbinez gora begiratzen zuten lagunak agurtu genituen. Elizako kanpandorretik gertu igaru ginen, eta zikoinen abia bertatik bertara ikusi genuen. Ziandia. Lur hartu genuen. Adi lagunok, eutxi gogor, globoak lurrean errebotatuko duta. Tita zilipurdi eginez atera ginen saskitik, eta txomin haserretu egin zen, ukondoan min hartu zuelako. Baina berehala joan zitzaion haserrealdia, eta barre egin genuen guztiok, zirraragarria eta zoragarria izan zen. Unai, segituan etorri zitzaigun bilia, Land Roverrean. Lasaitu, eta txeden hartutakoan, globo aire zuztu eta oialtzarra zakuan bildu genuen. Eskerrak eman genizkien Jose Antoniori eta Unairi abenturagatik, eta beste bat arte agortu genituen. Nahi dezuen arte lagunok! Jose Antonio, globozaleen topaketa batera gonbidatu gintuen. Tarteka globozaleek elkartu, egun pasa egin eta elkarren berri izaten dute. Ara baina, non da marimo? Non da marimotots? Atoian doa, marimotots! Nora zoaz! Zato! Marimo! Zato! Oskarbiaren utxurdinean, odei bakarti bat doa. Airean zehar itxur aldatuz, zeinen odeia raroa. Odeia edo zure gogoa, zein da arraroagoa.
zakur burua, zeinen odeia raroa. Odeia edo zure gogoa, zein da arraroagoa. Arraroa da odeia baina, gehiago zure gogoa. Izari hauzia gaztelu handi, arranoaren egoa. Orain umetxo bat igerian, zeinen odeia raroa. Odeia edo zure gogoa, zein da arraroagoa. Arraroa da odeia baina, gehiago zure gogoa. Odeia edo zure gogoa,